Espainiako gobernuak COE patronalarekin eta Comisiones Obreras eta UGT sindikatuekin adostutako lan erreforma balioeskatuko da gaur Espainiako diputatuen kongresuan. Ez ustekorik ez bada aldeko botoak aurkakoak baino gehiago izango dira. Ciudadanosen babesarekin egingo du aurrera eta investidurako bazkideak albo batera utzita. EAJak, EH Bilduk eta Esquerra Republikanak aurka bozkatuko baitute. PDKak eta UPN izan dira lan erreformari babesa eskaintzen azkenak. Gaur kongresuan egingo den bozketari begira, baina UPNeko bi diputatuek ezbaian jarri dute erreformaren onarpena. Ez baitute segurutzat eman, alde bozkatuko dutenik. Yolanda Díaz, Espainiako lan ministroak azaldu du lan erreformaren kontra bozkatzea, 2012ko PPren erreformaren alde egitea izango dela. Si esa reforma agresiva del Partido Popular recibe una vez más su aval o si dejamos atrás definitivamente el modelo de precariedad, bajos salarios, subcontratación pirata y prejuicio antisindical que tanto tiene la derecha. Kaixo guztioi, ongi etorriak gurean gaur albistegira. Egunero legez deustuko gure estudioetatik zuzenean ari gara. Hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatzen ari dena zuen ganatzeko. Informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitartez. Otsailak iruditu osteguna da eta eguneko lerroburuen artean lan erreforma dugu. Bederatzietan hasi da ezbaia diputatuen kongresuan eta aurreikusten da eguerdian bozkatuko dela lan erreformaren dekretua. Eztabaida amaitu arte itxaron beharko da beraz, alderdi bakoitzak iragarritako botoari eusten dion ala ez berresteko. Gobernuak 176 boto ditu hitzeman da, PSOrenak eta Unidos Podemosenak eta Ciudadanosenak, PDKtenak, UPNenak, Más Paisenak, Teruel Existerenak eta Kompromisenak besteak beste. Sare sozialen bidez EAJak jakinarazi du azken unerarte aritu direla lan erreformaren euskal hitzarmenen lehentasuna sartzeko ahaleginetan, baina eskatutakoa lortu ez dutenez, lan erreformari ezezkoa emango diotela aurreratu du EAJak. Bestalde UPNek kongresuan dituen diputatuak lan erreformaren baliozkotzea babestearen erabakitik aldendu dira eta azpimarratu du Sergio Zayak diputatuak asko kostatzen zaiola UPNek emandako gidalerroa defendatzea. Kazetari bati galdera erantzuna ematean ez du zehaztasunik eman, Zayasek boto disiplina hautsiko ote duen, entzun dezagun. En este momento el partido ha dado una directriz, es lo que puedo decir, que yo no comparto la directriz nada más. Bederatzietan hasi da ezbaia aurreikusten da eguerdian bozkatuko dela lan erreformaren dekretua. Lan erreforma izpide gurekin dugu kameraren beste aldean Xavier Martín Berriako kazetaria. Eguerdion, Xavier? Kaixo, eguerdion. Kongresuan egiten ari den bilkuraren jarraipena egiten zabiltza, EAJak sare sozialen bidez jakinarazi du ezezkoa bozkatuko duela eta UPNeko bi diputatu lan erreformaren baliozkotzea babestearen erabakitik aldendu dira. Zein da giroa? Bueno, UPNeko bi diputatu horiek tentsio pixka bat jarri dute, baina itxura batean alderdiak agindutakoa beteko dute eta ez da problemarik izango, hori da espero dena bintzat, eta lan erreforma aterako da aurrera, beti ere eskuineko bide horretatik. Negoziazioak azken momentura arte luzatu dira, alderdiek dagoeneko adierazi dute erreforma babestuko dutena ala ez, eta sorpresarik ez bada behintzat larren erreforma baliozkotuko da orduan, ezta? Bai, hori da, espero dana, ezta, baliozkotzea eta hemen albistea dago nola moduan, ezta. Azken finean gobernuak ez duelako bere ohiko bazkideekin aurrera aterako, baizik eta geometria aldakorra esaten dioten horri esker, ezta. Eskuineko hainbat alderdik erabaki dute baiezkoa ematea, baina haien
bueno, motiboak edo arrazoiak Aitor Estebanek berak azaldu ditu orain dela gutxi bere interbentzioan, Kataluniako eta Euskal Herriko abertzalen kontra egitea da, hoien arrazoi bakarra, eta beren azken helburua Espainiako gobernua botatzea da. Hala ere, erreforma honi baiezkoa emateko arazorik ez dute izan, eta horrek ere nahiko adierazgarri erakusten du, ezta, lan erreformaren edukiei buruzko balorazioa zein izan daitekeen erreforma hori zen mailakoa den jakiteko. Eta legegintzaldiaren egonkortasuna ez bai oinarriko du lan erreformak? Ez, inondik inora ez, eta gainera Euskal Herria Bilduko Oskar Matutek ere hitz egin du dagoeneko kongresuan eta argi esan du ezezkoak ez duela beste zer ekarriko, alderantziz garbi utzi du gobernua botatzeko inolako asmorik ez duela Euskal Herria Bilduk eta Euskal Herri Jeltzaleak ere ez are gutxiago Eskerra Republikanak oraindik jakiteko dago abstentziora joko duen edo ezezkoa egingo duen, iragarri duen moduan, ze gogoratu dezagun Kataluniako gobernuan ere komunsak iragarri dutela, babesak kenduko diotela Pere Aragonesi ezezkora jotzen baldin badu Madrilen ERZ. Dena dago airean alde horretatik, baina segurua dena da behintzat bakoitzak esandakoa betetzen baldin badu lan erreforma aurrera aterako dela. Hilabeteak egon dira negoziatzen elkarrizketa sozialeko kideak, baina hautsak harrotu izan ditu akordioak, Euskal Alderdiak kontra kokatu baitira, baita sindikatuak. Bai, eta normala da, ezta? Azkenean lan erreforma hau eraman da Espainiako Kongresura testu itxi bat bezala, koma bakar bat ere etzala muituko esan zuen Pedro Sánchezek berak, presidenteak, CEO-ek ala eskatuta, eta azken muturreraino eraman dute hori, ez da negoziatu, ez dute negoziatu, ez Euskal Alderdiekin, are gutxigo Euskal Sindikatuekin. Gogoratu behar da, nolabait baiezkora edo joaten direnak eta gobernuak berak gogoratzen dutela hiru hanketako akordioa dela, gobernua, sindikatuak eta patronalak sinatutako akordioa dela, adostuta edo dagoela, eta horrek ematen diola zilegitasuna eta ez dela mugitu behar, baina gogoratu behar dugu Euskal Herrian beste gehiengo sindikal bat dagoela, ordezkaritza handienak elak eta labek daukatela eta haiei ez dietela ezer eskatu, ezer esan, ez dietela hotxik eman eta ez dutela ezer negoziatu. Eta Euskal Alderdiarekin Espainiako Kongresuan ere beste hainbeste gertatu da, beraz normala da ez ulertzea eta ez konpartitzea gertatzen ari dena. Bestalde, Xabier, lan erreformaren dekretua indarrean jarri zen urtarrilaren batean eta langabezi datuak argira atera dira. Bertan kontratu finkoen hazkundea islatu da eta Yolanda Díaz ministroak adierazi du dagoeneko nabariak direla erreformaren ondorioak. Egia da, azken hilabetean, urtarrileko hilabete horretan kontratu finkoak gora egin dutela, nolabait, puntu batzuk gora egin dute normalean baino gehiago, eta egia da, lan erreformak jasotzen dituela behin-behinekotasunari aurre egiteko zenbait neurri. Ikusi behar da, aurrerantzean ere, beste hilabetetan maila berean nabarituko den hori. Eta egia da, Yolanda Díazek berak, hori presio egiteko tresna gisa erabili duela azken orduetan, ezta? Baina lan erreformaren alde positiboari, alde txikia zinez, konparatzen baldin badugu alde ilunarekin, ezta? Gogoratu behar da lan erreforma honek egin duena dela 2012ko lan erreformaren muina eta zati garrantzitsuena bere egin eta nolabait zilegitasuna eman. 2012an, 2013an, 2014an greba orokorra deitzeko motiboa zena UGT-rentzat eta komisionesentzat eta PSOE-rentzat ere kritika gogorrerako zen hori bere egin dute akordio honetan. Gainera, Sánchezek hitz eman zuen erreforma indargabetuko zuela, baina azkenean aldaketa batzuk bakarrik ekarri ditu erreformak. Herritarren sinesgarritasunari kalte egingo dio erreforma honek?
herritarren sinesgarritasunari baino gehiago, nik uste dut gobernuari berari egiten diola kalte alde horretatik, ez da, eta ez bakarrik PSOEren sinesgarritasunari, baita Unidas Podemosen sinesgarritasunari eta bere ministro izarrarei, ez da, Yolanda Díazi, ez dute baliogabetu, hori izan zen hauteskunde promesa bat, eta gainera legegintzaldiko lege izarren aurrean gaude, lege garrantzitsuenen aurrean, baliogabetu ez, gero pasaginan alde kaltegarrienak edo kenduko ote ziren ziklo horretara, hori ere ez da bete, eta azkenean, 2012ko lan erreformaren gainean ukitu batzuk egin dire, batez ere kontratazioari begira, eta negoziazio kolektiboan ultraaktibitatea berriz ere mugagabea izango dela, hori da aldaketa nabarmenena. Dena den gogoratu behar da, eta hau izan da alderdi abertzaleek egindako exigentzia marragorri argiena, Euskal Itunek ez dute izango nagusitasuna Espainiakoen aldean. Estatukoek izango dute nagusitasun hori, lehentasun hori, eta egia da 2017ko Euskal Esparru akordio bat badela sinatuta Confebask eta lau sindikatu nagusien artean, baina horrek ez dauka lege kategoriarik, eta lan erreforma honek ez dio emango segurtasun juridikorik akordio horri. Eskerrik asko, Xabier Martin, Berriako kazetaria, gurekin izateagatik eta lan erreformaren gakoak aztertzeagatik. Zuei, ondo izan. Hurrengora arte. Bestalde, nazioartean, Erromako eta Tripoliko gobernuek memoranduma sinatu zuteneko 5. urteurrena dela eta, hau da, herrialde Ipar-Afrikarreko aginterei milioi asko laguntzak ematea aurreikusten duen akordioaren urteurrena, tokiko eta nazioarteko 100 gobernuzkanpoko erakundeek akordio horren amaiera eskatu dute. Kostaletik abiatzen diren migratzaileak atzeman ditzaten. Izan ere, gobernuzkanpoko erakundeek salatu dituzte errefuxiatuek Afrikako herrialdeetan jasatzen dituzten giza eskubideen urraketak. Bestalde, 2 egunez egon dira itsasoan portu segura batera heltzeko baimenaren zain, Aita Mari itsasontziak azken egunetan eduki duen osidearentzat azkenean albiste onak izan dira. Mediterraneoko uretan erreskatatu dituzten 176 pertsonak segurtasunez lehorreratu dira Lampedusa uhartean. Eta Izaskun Arriarain itsas-salbamentuko humanitarioko lehendakaria eta Aita Mari erreskate ontziko erizain voluntarioak egoeraren berri eman digu. Kaixo, egunon hemen Aita Maritik. Aita Mari momentu honetan Lampedusako portuan aurkitzen da. Dakizu moduan, urtarrilaren 28an bi erreskate egin genituen, 176 pertsona erreskatatuz. Eta hauek igande gauean porturatzeko aukera izan genuen hemen Lampedusako portuan. Nahiko egun zailak pasa ditugu beraiekin, batez ere eguraldi txarragatik, haizea, hotza eta itsaso txarragatik, baina danak babesean utzi genituen, esan bezala igande gauean. Igandean gauean bertan jaso genuen korreo bat, esanez 10 eguneko berrogeia geldia egin beharko genukela hemen. Orduendik hemen gaude itsasontzian portura ezinatera, eta pixkat begiratzen eta saiatzen ea 10 eguneko berrogeialdi hau bostera jaitsi dezakegun. Itsasontzian gauden eskifai guztiak atxertaketa protokoloak esaten duen bezala daukagulako eginda, eta erantzun horrein zain aurkitzen gara momentu honetan. COVID-19 helduta, Carolina Díaz, osasun ministroak agerraldia egin du lurralde batzordearen biraren ostean. Egoera epidemiologikoa hoberanzko joera izaten ari den arren, kanpoaldean maskaren erabiltzeko neurria ez dela behin betikoa izango errepikatu du. Eta hura arintzeko momentua hurbilago dagoela erantzi du. Estian hau. Lurralde arteko batzordeak berriroren maigainean izan du maskarilla kanpoaldean erabiltzeko derrigortzen duen lege dekretua diputatuen kongresuak oniritzia eman ostean. Zentzu horretan, Carolina Díaz osasun ministroak gogoratu du kanpoaldean musukoaren erabilera aldi baterako izango dela eta neurria arintzeko geroz eta gertuago daudela kasuen berantzko joera ikusita.
Diputatuen Kongresuak derrigorrezkoa izateko dekretua onartu du egunotan, baina horrek arauaren inguruko eztabaida areagotu du. Izan ere, 4 erkidegok, Madril, Katalunia, Gaztela eta Leon eta Galizia, derrigortasunarekin bukatzea eskatu dute. Euskadi, Valentzia, Kantabria eta Andaluzia ordea COVID-19 pandemiaren aurkako neurriaren alde agertu dira. Hala eta guztiz ere, Osasun Ministroak aldi baterako neurria izango dela ziurtatu eta errepikatu du. Bestalde, gaur osteguna musika zuzenean saioarekin hitzordua duzue. Astero legez, Kaldo Otamendi, eguerdion. Eguerdion. Gaurko saioak bulego taldea izango du elkarrizketa nagusi, pop giroak lantzen dituen talde Aizkoitiarra. Konta iguzu, Koldo. Alaxe da, bulego taldea talde berri bat da, duela urtebete terdi 2 urte hola ezagutu genuen, pandemia aurretik kantu bat plazaratu zuten, eta gero musika talde guzti bestela, pandemiak harrapatu zituen, eta bideo horretan esan daiteke bulego taldeak hor egin duela bere bidea pandemia honetan zehar, ez? Zentzu horretan esan daiteke pop giroak lantzen dituela, melodiak gozoak lantzen ditu, batez ere teklatuak eta gitarretan oinarritzen da beraien musika, eta batez ere esango duke ahots lineetan. 2019an sortu zen banda, ezagun izatetik talde ezaguna pasatzera igaro dira. Eta aurretik, talde bat zaukaten ja, Pass Road taldean aritutakoak dira 5 musikariak, eta bulegoarekin aro berri bat zabaltzen dute, ezta? Bai, bitxia da hemen musika munduan ohikoa dira musika taldeen bideak amaitutakoan proiektu berriak lantzea, ez? Elkartzen dira talde ezberdinetan ibilitako musikariek eta egitasmo berriak jarri dituzte martxan, ez? Kasu honetan, bulego taldea osatzen duten 5 kideak aurretik Paspartu taldean ibiltzen ziren, 5 bat, eta instrumento berdinak jotzen. Hauek erabakitzen dute aro berri bat iriki behar dutela, musikalki bira bat eman nahi diote bere musika gintzari, eta zentzu horretan izen berri bat hartzen dute, norabide berri bat hartzen dute, eta musikalki ere garapen bat izaten dute, gaur egun ezagutzen dugun bulego taldera iritsi arte. Gainera, bulegok asko zaintzen ditu aspektu guztiak, irudia, kontzertu bereziak. Ez eguzu gehiago? Bai, sare sozialek esaterako gaur egun musika talde guztien erramenta bat da, ez? Baino batzuk bestea baino hobeto erabiltzen dute, o bestea baino hobeto erabiltzen dute esan bezala, ez? Bulego taldeak komunikazio handia dauka bere zalekuekin, egunero badukate zerbait kontatzeko sarean, egunero badute zerbait kontatzeko zertan ari diren, kantuak sorkuntzan, edo nun dauden, eta olakoak, eta komunikazio handia dute. Bestetik ere ikusten baituzko hemen irudiak, taldeak badu estetika bat, jantzi aldetik ere badute estetika bat, bakoitzak bere nortasuna du noski, baina ikusten zuen bezala jotzeko eran eta jotzeko garaian, taldeak eramaten du uniforme o jantzi batzuk talde identifikatzen dutena, ez gauz berria hau, baina bai geroz eta gehiago ikusten dena gure artean. Bestalde, pasaden astean, nintzen Leire Iribare, musikari gaztea, auto-istripu batean, nagusiki Diabolo Kiwi taldeko kidea izategatik ezagutzen genuen, baina asko eta asko egindakoa zen musikaria munduan, netako galera euskal musika eszenerako. Bai, horrela da, larun bat goizean enteratu ginen gehienok, Leire Iribarne istripu batean hil zela, eta benetako kolperatzi izan da euskal musikarentzako, ez? Eta Leire ezagutzen genuen guztiontzako, sekolako flasha, ez? Leire 24 urte zituen, bizitza guztia aurretik, eta 24 urtekin gauza desente egindakoa zen. Diabolo Kiwin 2 disko argitaratuak zituen jada, iparraldeko musika estenan ezaguna zen, bere ahotsa, eta taldearekin ere ugariak ziren, eskaintze zituzten kontzertuak, herri mugimenduentzako eta bestelakoentzako, ez? Aipatu behar dugu hortartean, herri urratseko kanta ere egin zutela urte pare bat, eta bide horretan sekulako galera euskal musikalentzako, ez? Ohituta gaude agian denborarekin sartzen ari diren musikari horiek desagertzen jutea pixkanaka, ez? Bide handi bat egin duten musikari handi horiek, Mikel Aua juntzen, eta Lete juntzen, eta beste asko jungo dira denborarekin, baino sekulako pena da horrelako pertsona gazte bat, bide osoa duena aurretik, gure artetik desagertzea, ez? Eta guretzako oso kolpe handia,
eta gure bihotzean eramango duguna inolako zalantzari gabe ez. Esaten da, jendea juten da, baina melodiak, bere ahotsa eta bere kantua gurekin geratuko dira ez. Bide luzea galditzen zitzaion ondino, izaera zuen babesteko orduan, teklatua jotze zuen, oso loturik zegoen gainera herri mugimenduekin, ezta? Bai. Normalki Diabolokidu taldearekin, berak kantu ikasketak egina zituen, ez? Bera abeslari profesionala zen zehazki, baina bai ahotsarekin lan egiten zuela, ez? Eta Diabolokidu zen lagun talde bat, lagun gazte talde bat, musikakin gozatzeko nahiarekin, ez? Eta Diabolokidu taldean funk giroak jorratzen zituen, funka zan bere musikaren zutabe nagusia, bestelakoak ere egiten zituen, baina esan daiteke gaztetxeetan eta herriko jaietan eta hor abiatu zutela beraien musika bidea, ez? Esan daiteke musika talde askonentzako sekulako plataforma direla gaztetxeak, sekulako plataforma direla herriko jaiak, aurrera egin ahal izateko eta kasu honetan Diabolokiduk ere eman zituen kontzertu asko eta asko herri mugimenduei lotuta egon ziren eta esan bezala lehen aipatuan bezala herri urratseko kantan hartu zuten parte eta bai ere egon ziren Arbonan lurralde okupatuetan, defentsan, nekazarien defentsan ere ez da horrela, desenteko emanaldiak eskaini zituzten bi horretan. Eskerrik asko, Koldo Otamendi, gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuri. Tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin, gaurkoan bizi poza irabazi asmorik gabeko gizartegintzan egitasmoaren voluntarioak, Leire Elizegi eta Nerea Godoi eta Unai Garzia kideak izango ditugu gurekin, orain arte. Aitortu, ez pentsatzeko zenbat korrekalare kilometro gehituz iesean egiaren zain ematen dugula bizitzari du laurden ez dakigulako ez izaten ekin gabe
bai. Gauden zerbaiten nahi duru, laportu horre baten zain, zu horretxen zain. Sorpresa eden horren zain. Ta bitaten, oegiak, barregin jandego, barregin kel, itxoiten, minutu wow, itxoiten baloa, itxoiten aiai, Eta egunero legez, elkarrizketa nagusiari atea irekiko diogu. Gaurkoan gurekin ditugu Nerea Godoi, eguerdion, eta Leire Elizegi. Bizipoza elkarteko kideak zarete eta gainera gurekin dugu Unai Garzia, kaixo Unai? Kaixo. Bizipoza elkarteak 36 elkarte biltzen ditu eta bideoklip bat batekin aurkeztu duzue, mundu berri bat guztiontzat proiektua aurkeztu duzue. Berriro aurkeztu duzue gainera, azaldu diguzu apurtzu bet. Bai, bueno, zuko ondo esan dezun bizila, Bizipoza elkartea gaur egun 36 elkartek osatutako elkarte bada, ez? Eta elkarte guzti hauek, badia izaera bereziko gaiak lantzen dituztenak, eta denak behar bereziak edo eskubideak oraindik ere bete gabe dituzten haur eta familiok osatutako elkarteak, ez? Eta, bueno, dia Euskal Herri osoko elkarteak, gaiak ere oso anitzak dia lantzen dituztenak, baina badaukagu helburu amankomun bat, ez? Eta denok batera elkartuta gaude, denok elkarrekin, ez? Osatu nahi dugulako guztiontzako beharko lukeen herri inklusiboa, eta hori euskeratikan eta euskaraz, ez? Eta, bueno, proiektu zehatz honekin, elkarte guzti hauen errealidadeak, egunerokoak, transmititzen dituzten balore guzti horiek, irudia, musika eta hitzen bidez transmititzen dira. Gainera ez da lehenengo aldia, ez? Aurreko bigarren edizioa da hau, arrakastatsua izan zen. Bai, egia da oso pozik gaudela, ez? Bigarren edizioa dalako. Aurreko urtean 12 elkarteren kantu eta bideoklipak gizarteratu genituen, aurten beste 12-renak. Eta egia da, pozik gaudela, ez? Ikusten degulako, betetzen ari dela pixkat proiektu honekin lanean hasi ginean pentsatzen genuna, ez? Eta izkenean da, emaitza delako gure ustetan elkarlanaren emaitza eta komunidade baten emaitza, ez? Sentitzen genuen proiektu hau lantzen hasi ginean, benetan indartsua eta aberatsa izan zitekela Euskal Herriko sortzaile, ez? Kultura, eta elkartasuna, elkarrekin proiektu bat egitea irutzen zitzaigun, benetan izan zitekela hori, ez? Aberatsa eta tresna bat ere sortu zitekela hori, ez? Gizartean gai guzti hauek sozializatzeko eta eragiteko. Eta, bueno, ikusi dugu eta horrek ematen digu poza, ez? Aurreko urtean arrakasta hori eman zan, eta bide eman du bigarren hau ere egiteko, eta, bueno, lanean hasiak egia esan, urrengo urtean beste 12 elkarteren kantu eta bideoklipak ere gizarteratzeko. Emaitza honak, orduan eta bestetik, San Filipo Bas elkarterekin egiten duzuela, besteak beste. Zein da horren helburua, Nerea? Zenbat familiek osatzen duzue? Bueno, San Filipo elkartea oso elkarte txikia da, Leirek esan duen bezala, azkenean Bizipozan oso elkarte desberdinak gaude, batzuk handiak dira, estatu mailakoak, beste batzuk Euskal Herri mailakoak, eta gure Euskal Herri mailakoa den arren, gaur egun bi familiak osatzen dute, San Filipo gaixotasun arraro bat delako, jaiotzen diren 50.000 umetatik bakarrek pairatzen duelako, eta orduan gaur egun bi familia gaude. Azaldu duzu, San Filipo sindromea arraroa dela, eta zer eta nola detektatzen da? Berez San Filipo gaixotasun genetiko eta degeneratiboa da. Orduan, 2-3 urte betetzen dituzten arte, aurrek ohiko garapena dute, baina adin horretatik aurrera hasten dira
ohikoak ez diren jarrerak izaten, autismoarekin lotutako jarrerak eta batez ere ahazturak. Eta horregatik deitu izan da San Felipo haurren Alzheimerra. Bi gurasoek badute gen bat, San Feliporen gena deituko duguna, eta orduan elkarrekin izaten dituzten 4 umetatik probabilitatea dute bat gaitzarekin jaiotzeko. Unairen kasuan, Unaik beste 2 arreba ditu, eta 3 dute San Felipo gaixotasuna. Baina Euskal Herrian egon izan dira familiak, non semeetako batek bazuen eta arrebak ez, edo alderantziz, arrebak bazuela eta semeak ez. Eta zein izaten ohi da sindromearen bilakaera? Esan dudan bezala, Alzheimerren antzeko sintomak izaten dira. Haurrak 2 urteko haur batek hitz egiten du, oinez dabil, harremantzeko gaitasuna du, baina hasten dira hitz egiteari uzten, edo pertsonak ahazten, eta pixkanaka hizkuntza galtzen da, eta gero gorputzeko mugikortasuna, eta horrela pixkanaka nera bezala arte. Eta terapia behar izaten da? Adibidez Unairentzako bizipoza bertan egotea terapia da. Azkenean berari asko gustatzen zaio musika, paiazoek ikustea, lagunekin egotea, Unai zentzu horretan beste umeak bezalakoa da. Baina beste umeak ez bezalakoa da, eskolatik irtetean musikoterapia egin behar duelako, edo fisioa, edo beste eskola batera joan behar duelako mugitzen ikastera, eta gauza batzuko goratzera. Aipatu duzu Nerea bizipoza dela terapia. Zein eratara ematen du laguntza bizipozak? Bizipoza gaizkenean sentitzen dugu komunidade bat osatzen ari gehala, ez? Aizkenean helburu duna, esan bezala gai guzti hauek gizarteratzea, sozializatzea eta aldarrikapenarekin batea bete gabe dauden eskubide horiek betetzea, ez? Eta benetan sentitzen dugu aitortza handi bat merezi dutela elkarte guzti hauek, ez? Aizkenean egunerokoan izugarrizko lana egiten dutelako, ez? Batetikan esan bezala, ez? Gizarte honi bezinbesteko betaurreko horiek eman, ez? Mundua beste ikusteko, beste betaurreko batzuk emateko, bai bizitzeko. Eta horretaz gain, ikusten dugu beraiek elkarteek ez egunerokoan egiten duten lan horretan ere, askotan erakundek bete beharko lituzketen hainbat eskubide beraiek ari diala, ez? Egunerokoan lanean, borrokan. Eta, gainea, iruditzen zaigu txalogarria zen modutan, ez? Askotan edo batzutan bidea ez da erreza ere. Baina, elkarte guzti hauetako haur eta familiek egia da ze jarrerarekin, ze jarrera eraikitzaile, baikorrarekin, bizipoza benetan, hor dago, nola egiten duten, guzti hori. Baina argi daukagu, zure galderarekin lotuta, zeregin hori, guzti hori lortzea eta zeregin hori ez dela elkarteen egitekoa bakarrik, ez da beraien zeregina bakarrik, guztiona baitzik. Eta horregatikan, bizipozaren egitekoa eta egunero saiatzen ari gean hori behintzat, da Euskal Herri osoko herritarrak, elkarteak, kultur sortzaileak, gizarte eragile desberdinak, babesleak, enpresa kooperatibak, komunikabideak, instituzioak, denak elkartzea eta elkarrekin bide hori egitea, ez. Orduan laguntza afektiboa eramaten zaie elkarte ezberdineko haur eta gurasoei. Sare afektibo horrek zein garrantzia du? Babes gabe sentitzen dira familiak askotan? Piskat oraintxe esan dizudanarekin lotuta, ez? Esan deguna. Argi daukagu eguneroko lan hori, eguneroko hori ez dela soilik beraiena. Eta bizipozaren nahiat egiteko esan bezala hori da, ez? Sentitzea elkarrekin, ez daudela bakoitza bakarrik honetan, ez dela beraien zeregina bakarrik, hori egitea, eta hori da pixkat bizipozak egunerokoan egin nahi duna. Elkartu, komunidadea egin, eta denok elkarrekin guztion eskubide horiek, eta izkenean helburu nagusi hori, guztiontzat beharko luken herri inklusiboa denok elkarrekin egitea da gure nahia eta eguneroko gure egitekoa. Nik uste ere adibidez bizipozako elkarte txikienen kasuan, ematen digula aukera bat oso ondo, Leirek oso ondo esan duen bezala, bakarrik sentitzeko.
Eta orduan etorkizunean espero dugu ez, baina San Felipo diagnosi bat egin beharko balitz edo olako beste gaixotasun arraro baten diagnosi bat egin beharko balitza ume bati, ez familia horrek izatea nora jo. Ez da, ez sentitzea nik familia bezala nahi hitz egiten, eta hori ez garela familia zuzena. Baina gurasoek sentitzen duten bakardade hori, ez da, diagnosi baten aurrean, eta sendabiderik ez dagoen diagnosi baten aurrean esatea jo, ez daukagu sendabiderik, baina izu badaukagu bizipoza. Eta horre aurkituko dugu laguntza, horre aurkituko dugu gu bezalako egoeran dagoen jendea, elkar laguntzeko aukera izango dugula, eta bizipozak zentzu horretan bizipoza ematen die ume hauei. Aipatu duzu bizipoza modu batean sendabidea izan daitekeela. Gaur-gaurkoz, San Filipok ez du sendabiderik, ezta? Ez du. Badaude terapia genikoak, baina momentuz oso txikiekin emaitza onak lortu dira, baina momentuz aurre nagusiekin ez. Gertatzen dena da, oso txikiak direnean, zaila izaten dela diagnosia egitea. Esan dudan bezala, sintomak 2-4 urterekin garatzen direnez, urtebeteko ume bati San Felipo diagnostikatzea iaia ezinezkoa da, espaldin badago familian sindromea izan duen beste norbait. Eta bestetik, aipatu dugu babesa sentitzea familiak, eta egun zein da gizartearen erantzuna? Hombre, sentitzen dugu, aizkenean gero eta gehiago ezagutu elkarte hauek, gero eta gehiago ezagutu proiektua, aizkenean horrek handitzen duela ere interesa, implikazioa eta txikimendua, ez? Eta, hori gertatzen ari dela sentitzen ari gea, eta egia esan, garrantzitsu iruditzen zaigu elkarrekin, ez? Gai guzti hauek, errealitate guzti hauek erdigunera ekartzea, eta horrek esan bezala azkenean indartzen du, zabaltzen du, eta ezagutza horrek esan dakoa implikazioa eta txikimendua ere areagotu egiten ditu, eta gai guzti hauek erdigunean jartzea, elkarrekin egite hortan errezagoa da, eta aldugu deno batea. Azken batean gai hauek erdigunean jarri behar dira. Eta Nerea, zu voluntarioa zara, nola eta zergatik hasi zinen elkartean murgiltzen? Lehenik eta behin San Felipon hasi nintzen eta gero bizipozan. Ikusi nuen Unairen ama, telebistan, umeekin, eta pentsatu nuen, zergaitik ez nik egian zerbait egin dezaket, eta momentu horretan ikastolan nengoen, batxilergoko lehenengo mailan, eta lagun batzuk elkartu ginen, eta lipdap bat egin genuen, sasoi horretan modan zegoen lipdapa, eta borondatea eskatu genien ikasle guztiei, euro bat bildu, bakoitzak euro bat jarri eta dirua bildu eta familiari emateko. Eta familiari eman genion dirua, ikastolara etorri zen Unairen amatxo Naiara hitzaldi bat ematera, eta hortik sortu genuen harreman bat, 8 urte pasa dira hortutik eta mantentzen duguna. Eta gero, Pirritx Porrotx eta Mari Mototxu Paiazo taldearen bidez, izan genuen bizipozaren berri, eta jakin genuenean horrelako zerbait existitzen zela, zalantzarik gabe barruan sartu nahi izan genuen, eta hor gaude, gustora bizipoztutan. 8 urte, aipatu dituzu voluntario ezala, zer ematen dizu voluntario izateak? Hori oso galdera zaila da, baina ez dakit. Esango nuke bizipozan asko hitz egiten dugu koloretako betaurrekoei buruz, ez? Eta ikustean munduan zenbat jende desberdin dagoen, eta voluntario izan gabe horretaz kontziente gara, ikusten dugu oso jende desberdina dagoela munduan. Baina ez dakit, Unairekin eta bere familiarekin egoteak, ez dakit ondo azaltzen, bizipoza ematen du bere horretan, ez dago besterik. Sentitzen duzu, zuk asko ematen duzula, baina askoz gehiago jasotzen duzula, orduan gehiago eman nahi duzu eta are gehiago jaso, eta orduan hor, ez dakit, sorgin gurpil eder batean sartzen zara, eta hori eman dit voluntario izateak ematen eta ematen jarraitzeko gogoa, baina batez ere jaso dudan guztia eman dit. Bizipoza eman dizu orduan, eta zein da bizipozaren egunerokotasunea? Egunerokotasuna gure, aizkenean, esan bezala helburu nagusi badaukagu, ez? Guztiontza beharko luken herri inklusiboa eraikitzea, eta hori euskeratikan eta euskaraz. Eta, hor helburuak badia horretarako, gai guzti hauek izarteratzea, bada helburu ere, zuk esan bezala ere, elkarte hauek dituzten behar afektibo edo materialetan aldan neurrian ere eragitea,
eta oso garrantzitsua ere voluntario sare bat, ez, martxan jartzea, badago naia martxan, badago naia elkarteetan voluntario pila badaudena, baina bizipozak ere badu bere voluntario sarea osatzen ari da, elkarte hauekin ere, ez, elkarlana bideratzeko. Eta orduan, helburu guzti horiek lortzeko egunerokoan proiektu desberdinak, ez, martxan jartzen aritzen gea. Hau da bat, orain aurkeztu duguna, kantu eta bideoklipen proiektua, baina, esan bezala 3 helburu horiek lortzeko, proiektu desberdinak, izan daitezken bezala, urtero ere voluntario kanpaina bat martxan jartzen dugu, urtero Durangoko azokan ere presente izaten gea elkarte guzti hauetako materiala bertan salgai izanez, urtean behin ere elkarte guztiak batzen gea eta jardunaldi bat burutzen dugu, azkenean ez, amankomunean dauzkagun gai horiek lantzeko. Urtero ere bizipozaren jaia ospatzen dugu Euskal Herriko herri desberdinetan, aurreko urtean Bergaran ospatu genuna, eta, hortan aritzen gea pixka bat ez, eta orain, badaukagu eskuartean, eta, azpimarratu beharra dukat, Nerea San Filipo elkartean voluntario izateaz gain, bizipozan ere voluntarioa da, bizipozan ere talde eragile bat badago, eta talde eragile horretako kide ere badala. Eta, orain eskuartean daukagun proiektu bat, orain hasi eta 3 urtez luzatuko zaiguna lanketa, izango da material guzti hau biltzea, orain arte esan bezala, ekimen desberdinak, proiektu desberdinak eta material desberdinak sortu da, ez. Hor ere ahaztu zait, adibidez, Irrien Lagunak bereien aldizkarian hilabetero elkarte bakoitzaren komikitxoa ere egiten da, komikitxo horiek ere ikusentzunezko ere bihurtzen ditugu. Esan bezala, eta badikoaz proiektu desberdinak, eta bestea ere, lehenengo mugarrietako bat igual izan zana ere, izan zan duela 3 urte sortu genuen bizipozaren dokumental bat, eta doku web bat. Eta doku web horretan daude elkarte bakoitzaren mikrodokumentalak, 2-3 minutukoak, elkarte bakoitzak berak, norbanako voluntario edo familiek beraiek azaltzen duten, eta hori ikusgai dago, oraindik ere webgunean, oso polita da gure ustetan eta oso aberatsa da, elkarte guztiak ezautzeko egia esan beste bide bada, hemen kantua eta irudia, baina hor mikrodokumentalen bidez. Eta, esan bezala ez, proiektu diferenteak, euskarri diferenteak sortzen ari gea, eta orain batetikan urrengo urteko 3. edizioa osatzeaz gain, hasiak gaude gida didaktikoak ere egiten. Eta, hor Nerea arituko da, gida horiek lantzen, eta helburua du pixkat hezkuntza formala, ez formala, eta herrigintzara, voluntariotzara zuzendutako gidak sortzea. Eta horretarako, esan bezala, 3 urteko lanketa izango da, bai hezkuntza formala, ez formalean, voluntarioekin, elkarrekin osatuko dana, bai adituekin, arituekin, eta hor Nerea izango dugu lan horretan buru belarrire bai. 11 proiektu egin dituzue, gainera beste askoz gehiago aurreikusten dituzue. Zein da voluntarioen argazki orokorra Euskal Herrian? Zesango zenuke Nerea, nik uste dut Euskal Herrian voluntariotza oso sustraitua dagoen kontzeptu da dela, oso ondo dakigula Euskal Herrian voluntariotza zer dan, eta egia esan ikusi besterik ez dago, konkretuki gai honekin errealitate guzti hauekin lotuta, elkarteetan eta zenbat voluntario dabiltzan egunerokoan izugarrizko inplikazioarekin, izugarrizko gogoarekin, izugarrizko alaitasunarekin eta bizipozarekin benetan, ez? Eta, esan bezala, irutzen zaigu oso elementu garrantzitsua, ez? Eta hori izango da ere, gida horietan landuko dugun atala. 3 atal esan ditugu, hizkuntza formala, ez formala eta herrigintza voluntariotza. Eta hor ere, gure nahia da pixkat, instrumentuak edo, gida moduko batzuk sortzea, izkenean ere, herri ere, tokian toki, bakoitzak bere herrietan ere, gauza asko egin ditzazkelako, bere herrietan, ikastetxeetan, denok daukagu, asko emateko eta asko jasotzeko. Beroz,
Bai, hori da, denok dugu zer emana eta zer jasoa, eta nik uste orain Euskal Herria zari garela, ez da, eta bertako voluntariotza euskaldunok badakigula zer den txiki sentitzea, hizkuntza txiki bat daukagulako, herri txiki bat ere bai, orduan erraztasuna daukagu horrelako errealitateak ulertzeko, ez da, eta bueno, gure Jose Marik esaten du izokinak bezala garela korrontearen kontra igerian, eta orduan nik uste oso gizarte empatikoa daukagula, empatia sentsazioa garatuta, eta orduan bai, voluntariotzarako badago ekimena eta badago gogoa. Eta gida didaktikoekin lotuta, horixe txikitatik balore horiek lantzen baditugu, biziposako baloreak direnak, izango dugun etorkizuna, hau baino askoz koloretsuagoa izango da ze batzutan, umeek ikusten dute mundua ederra, ez da, ikusten dute dena dela polita, dena dela, den bezalakoa eta kitxo. Baina gero handitzen goazen nenean, bagoaz kanpotik beste gauza batzuk jasotzen, estereotipoak direla, fobiak direla, telebisten ikusten ditugu gauza batzuk edo sare sozialetan, eta orduan gero gazteak garenean, ikasi dugun hori deseraiki egin behar dugu. Orduan, gida didaktiko hauen bidez, txikitatik, hasita eta ezita baloreetan, ez dugu deseraiki beharrik izango. Gida didaktikoak 3 atal izango dituela azaldu duzuen, eta horien artean dago hirigintza. Zer egin behar da voluntario izateko? Voluntario izateko, elkarteak ezagutu, elkarteekin harremanetan jarri, eta bizipozaren bidetikan ere badago aukera. Eta esan bezala adibidez abenduan jarri genuen martxan voluntario kanpaina bat, eta hor bizipozaren webgunean sartuta bizipoztu atalean ere ikusi daiteke konkretuki, ze askotan agian laguntzen du, konkreziora jutea eta zertan aritu naiteken nik voluntario jakite horrek, ez? Beraz, bizipozaren webgunean, bizipoztu atalean, ikusi daiteke ere elkarte bakoitzak zein behar zehatz ditun, eta bakoitza ere nun aritu daiteken elkarlanean, elkarte hauekin. Bai, eta bizipozaren web orrialdean, bizipoza.eus/bizipoztun, hor badago lotura zuzena, gurekin harremanetan jarri eta voluntario izateko. Eta amaitu aurretik, nabarmentzeko CD eta DVD berria aurkeztu duzue, 12 kantez osatuta, okertzen ez baldin banaiz. Zer dakar disko berriak? Bai, aizkenean daude 11 kantu eta bideoklip, eta izango dira 12 elkarterenak, gai eta realidade guzti hauek, aldarrikapen guzti hauek, esan bezala musika, irudia eta bideoklipen bidez jasoko ditugu. Eta, esan bezala da elkarlan handi bat, Euskal Herriko sortzaile eta elkarte hauen artekoa. Eta hor izango ditugu 12 letragile, bertsolari edo idazleak. Eta izango ditugu ere 10 abeslari eta 4 musika talde, adibidez Motxila 21 talde bezala aritu da, ez? Eta izango dugu hori, esan bezala elkarlan handi bat, aizkenean ere kultura, elkartasunaren artekoa, baina hor ere oso garrantzitsu abesleen laguntza ere izan dugu aurtengoan, aurreko urtean bezala Laboral Kutxa, Fagor, Danobat Group, Irizar eta Kutxa Solidarioarena. Eta voluntarioekin batera ere talde profesional handi bat inguruan, ez? Eta hor, adibidez, kantu guztiak konposatu ditu Xabi Zabalak, bideoklip guztiak Arena Komunikazioan audiovisualekoak egin dituzte, Bizipozan ere lantalde handi bat dago honetan lanean. Eta, Euskarri fisikoan adibidez, aurkituko ditugu ere elkarte bakoitzaren ilustrazio bana, horiek Einauta Jartzaguenak sortu ditunak. Aurkituko ditugu ere argazkiak, benetan Goxo Ibai Arrietak egindakoak. Aurkituko dugu ere sarreratxo bat. Nahi baduzu? Hau? Bai. Horra. Eta aurketuko dugu ere testutxo bat, sarreratxo bat, guzti honi sarrera ematen diona voluntario batek egin duna, Bergarako Aroa Elortzak. Aurkituko dugu ere elkarreko lagunekin ere elkarlan handi bat, eta laburbilduz aurkituko dugu hori, elkartasuna, laitasuna, mezua eta elkarlan handi bat. Lan handia egin duzue, elkarlana nabaria da. Eta gero bestetik, gu gara eguna bideoklipa aurkeztu duzue, ez da?
Azaldu diguz, apurtzuet. Bai, jo, oso esperientzia polita izan zen grabaketa egunarena, letra Gotzon Barandiaranek egin du, eta Doktor Deseoko Francisek abestu du gure abestia, eta abesti bakoitzak dauka aurretik ipuintxo bat edo sarreratxo bat ere, eta hori ere Gotzon Barandiaranek egin du. Hemen Bilbon grabatu genuen Itsas Museoan, eta han egon ginen gaur egun San Felipo gaitza duten hiru umeak, eta Unairen gelako lagunak egon ziren, eta Itsas Museoa bizitatu genuen, barrutik ikusi, eta gero kanpoan nerean ibili ginen dantzapur bat egiten, euriak utzi zigun arte, eta ez genuen sekula pentsatuko San Felipo dantzarako arrazoia izango zenik, eta bizipozak beste behin ere lortu du, eta bizipoztu gaitu. Magia dauka bizipozak. Ikutzen duen guztia, bizipoz bihurtzen du. Orduan, hori da bizipoza. Bai, eta hemen lan honetan ere azpimarratzekoa nik uste dut ere Ainhoa Moiuaren lanare, bai, bideoklip guztiak zeinu hizkuntza interprete lanak Ainhoak egin ditu, eta horiek ere, kantuta bideoklip guztietan daude, sartuta. Lehen aipatu duzue, elkartasuna sustatzen duzue. Ekarpenik egin daiteke bizipoza nagusitu dadin? Bai, voluntario izan daiteke bi modutan. Gure denbora eskainiz edo ekarpen ekonomikoa eginez. Eta horretarako berdina, badaukagu bizipozaren web orrialdean bizipoze.eus/bizipoztun, voluntario moduan izena emateko aukera eta hor aukeratzeko denbora eskainiz edo ekarpen ekonomikoa eginez. Bai, eta bestetikan, nik uste ez hasieran esan dugun bezala, komunidade bat osatzen ari gea, eta komunidade horretako eragile bakoitzak asko dauka ere bide horretan, bakoitzak bere aldetikan asko dauka emateko eta jasotzeko ere Bakoitzak beretik eginda eta elkartuta gauza handiak egin ditzazkegu eta bizipoza nagusitzea, adibidez komunikabideak zuekin elkarlan hau egitea, bide hau egitea, ezinbestekoa da, eta zuek ere komunidade horretako parte sentitzen zaituztegu, komunikabide gaizkenean zuen lanetikan horrelako saioetan guzti honen berri eta gai guzti hauek landuz, bide hori ere indartzen dezute adibidez, Nereak oso ondo esan du voluntarioek ere norbanakoek bide hori badutela, babesleek ere, kasu honetan ere proiektuarekin bat eginez, ere lortzen da guzti hori, sortzaileek ere bere alea jarrez bakoitzak letra eginez, edo abestuz, edo ere komunidade horretako parte sentitu eta bizipoza nagusitzea indartzen da, eta horrela denek komunidade oso batek eta bazkideek, adibidez bizipozak esan dugu oinarri nagusia 36 elkartek osatzen dutela, baina badaude ere gizarte eragileak proiektuaren bazkide dianak, Eta hor, gizarte eragile desberdina daude, Leheno Nereak esan bezala adibidez Pirritx Porrotx eta Mari Mototx bazkide dira, eta beraiekin batea, UESI Unibertsitatea, AEK, ikastolen elkartea, ikasi, irrien lagunak, guzti horiek ere proiektuaren bazkide dira elkarte guzti hauekin batera, Orduan esan dakoa, komunidade handi horretan, bakoitzak beretikan hartu jasoz eta emanez, benetan egin dezakegu guzti hau erdigunean jartzea, eta benetan guztiontzako beharko lukeen herri inklusibo hori eraikitzea, benetan guztiona izango dana, ez gutxi batzuena bakarrik. Komunitate handia dagoeneko, baina ahalik eta handien izatea eskatzen duzue, eta doster gauztarako bizipoza.eus atarian, bai voluntari izateko, bai laguntza eskaintzeko, diru laguntza eskaintzeko aukera dute ikusleek hemen utziko dugu. Eskerrik asko Nerea Godoi, Bizipozako kidea, eta Leire Elizegi, San Felipo... Ai, Nerea, barkatu. Nerea eta Leire, eta Unai. Nerea, eta eskerrik asko Unai. Ez horregatik. Gurekin izateagatik, eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneroko solasaldiarekin, gaurkoan Mikel Alvarez eta Ramon Varela izango dugu gurekin. Ikusi atzetik datorrena, bizkarretik igotzen zaizki. Laztanak ta estenak, zapatiek distira, korrikarik ez. Etor daitezela nire bila, inozoaren hitzak. Etor daitezela nire bila, inozoaren hitzak.
Besarkadarik ez atzetik datoreta lauanka etor daitezela nire bila inozoaren hitzak etor daitezela nire bila inozoaren hitzak beso leunak ta ardi bat odoletan gari soro oso batek
Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu gaurkoan, gurekin dugu Ramon Varela, eguerdion. Eguerdion, bai. Eta Mikel Alvarez, eguerdion. Eguerdion. 2012ko lehen hilabetea bukatuta langabeziak gora egin du. Hego Euskal Herrian abenduarekin alderatuta. Datu hauek zer uste duzu, oberantzu joango dela, horrela jarrituko duela? Bueno, lehenik eta behin kontuan hartu behar da urtarrila ez dela, hilabeteriko beren horrelako datuak neurtzeko, ze beti lanpostuak suntsitzen dira, gabonetako kanpaina eta gero. Baina egia da gero bestelako datu batzuk ere nahiko adierazgarriak direla eta suntsitutako enpleguen artean batez ere aldi baterakoak daude eta hor gazteak eta emakumeak kokatzen dira. Orduan ikuspegi kuantitatibo batetik haratago ere kualitatibo bat ere begiratu behar dugu eta ikusi behar dugu gutxi gora bera non dauden lan merkatuaren arrakalak eta gaur eztabaidatzen ari den lan erreformak ere ze ondorio izan ditzaken horren inguruan, ez? Bai, hain zuzen ere, lan erreforma urtarriaren azken puntu horretan zegoen indarrean eta albistazkoren bat datu esanguretzen hasen lan kontratu gehienak ziren epe luzerakoak edo indefinituak, ezta? Eta joan den urtarrieko edo 2021. Urteko urtarriarekin alderatuta, datu horiek asko igoztia, ez dakit, ehunekoan 10% edo Euskal Autonomia Erkidegoan, 27% edo zen Nafarroan, baina guztiz ere jarraitzen dut izaten lan kontratu guztien 10% bakarrik. Orduan, nik uste, Mikelek aipatu bezala, urtarriak baduka bere baldintz propioak eta horiek kontutan izan beharko gehinduzke, baina nik uste epe luzerako ikuspuntu bat jarri beharko genukeela, jakiteko zenolako eragin izango den gaur onartuko den edo konbaliatuko den lan erreforma hori, eta baita ere erakusten digula urtarri honek zenolako ezberdintasunak existitzen diren lan merkatuaren baitan. Ez da ikusita Gabonetako kanpaina hori emakumeei eta gaztei bereziki afektatu gaitula eta horrelako desorekak edo konpondu beharko gintuzkela eta horrek lan reformak ezin dezake konpondu. Yolanda Díaz, lan ministroak aldiz, adierazi du lan erreformarekin behin-behinekotasuna apurtuko dela, desagertuko dela, eta ondorioak ikusi dira lan hilabete honetan. Lan erreforma urtarrilaren batean ezarri zelako. Bai, eta hor, kontuan hartu behar da, kontratu indefinituak, bai igo direla 8tik 12%, eta gaur nahi sordok esan du, ez? Helburua dela lan erreformaren ondorioz 8 hori 16 edo 17 inguru horretan, ez? Bihurtzea kontratu indefinituak. Baina lan erreformak zerbait baldin badauka, da arazorik larrienetako bat ez duela, arazo larrienetako bati ez diola aurre egiten, eta dira kaleratzen kasuistika guztiak. Orduan kaleratzeari ateak ixten ez bazaizkio nekez aldatuko da ere lan merkatua, eta nekez aldatuko dira ere lan baldintzak. Hor, 2012an, eta ez dut nik esaten, 2012an, Candido Mendezek, UGTko idazkari nagusiak, PPko erreformari kaleratzen erreforma dituzzion. Orduan, hor ikusten da benetan, zeintzuk diren erreforma horren, aspektu estrukturalak eta zeintzuk diren aspektu taktikoak edo bestelakoak. Eta gaur, kongresuan eztabaidatzen ari den, konbalidazioan ere, lan erreformatik aratago eta implikazio laboreletatik aratago ere, nik uste dut ikusi beharko genukela, ze implikazio politiko izan ditzaken gaurko jokaldi guztiak. Ze horregia da, Yolanda Díazen neurri izarra hau izan dela, eta Unidas Podemosen apustu estrategiko eta nagusi hau izan dela, beraien marka politikoa eta pertsonalitatea ere nolabait proiektatzeko estatu guztian, baina honek ekarri duena da, hain zuzen ere, Podemosen aliantza estrategikoak hautsi direla. Eta investidura blokeari arrakalak sortu zaizkiola eta ikusi beharko dela ere, hemendik aurrera gobernantza sistema hori nola uztartzen den, ze Ciudadanos eta UPN sartu dira momentu honetan joko politikoan, eta horrek nolabait ezkerraren eta subiranotasunaren alde dauden alderdien babesa debaluatzen du eta bestelako joko politiko batzuk irekitzen ditu. Orduan, nik uste du momentu oso interesgarrian gaudela eta nolabait esatearren ere inflexio puntu baten aurrean aurkitu gaitezke. Azken puntu horri helduz, ez da bakarrik nik uste joko aritmetiko horretan edo kongresuan ematen den joko aritmetiko horretan aldaketak emango direla, baizik eta Unidas Podemosen epe ertainerako eta luzerako, ez dakit, horriek jauspen elektoralak asko mugatuko direla. Jakinda nik uste agian objektiboki adierazita edo ulertuta Yolanda Díazek eginiko mugimendua agian
PSOEk egin ahalko zezakeen mugimendu baten adibide gisa jokatu genezake, edo orduan, patronalarekin eta patronalaren azken hitza horrekin hainbeste egonda eta hainbeste defendatuz eta aukeratu dituzten aliatuak aukeratuta, nik uste epe ertain eta luzera horrek izan dezakeela Unidas Podemosengan eragin dezentea. Ez dakit zein izan den atzeko erabakia, agian erabaki pertsonala izan da, Yolanda Díazen irudi hori indartzen duelako, alternatiba bezala, ezkerreko alternatiba bezala, pertsonalki bere irudia, baina nik uste Unidas Podemosi kaltetzen diola neurri honek, edo neurri hau aukeratzeko edo onartzeko baliabideak edo. Eta bestetik, gai saratuko dugu, Aitamari ontziak erreskataturiko 176 pertsonak lehorreratu dira Lampedusan. Eta gurean izan dugu Izaskun Arriarain, itsas salbamentuko humanitarioko lehendakaria, eta Aitamari erreskate ontziko erizain voluntarioa. Entzun dezagun. Kaixo, egunon hemen Aitamaritik, Aitamari momentu honetan Lampedusako portuan aurkitzen da. Dakizu moduan, urtarrilaren 28an bi erreskate egin genituen, 176 pertsona erreskatatuz, eta hauek igande gauean porturatzeko aukera izan genuen hemen Lampedusako portuan. Nahiko egun zailak pasa ditugu beraiekin, batez ere eguraldi txarragatik, haizea, hotza eta itsastu txarragatik, baina, danak babesean utzi genituen, esan bezala igande gauean. Igandean gauean bertan, jaso genuen korreo bat, esanez, 10 eguneko berrogei geldia egin beharko genutela hemen, orduendik hemen gaude itsasontzian, portura ezinatera, eta, pixkat begiratzen eta saiatzen, ea 10 eguneko berrogei hau bostera jaitsi dezakegun, itxasuntzian gauden eskifai guztiak atxertaketa protokoloak esaten duen bezala daukagulako eginda eta erantzun horrein zain aurkitzen gara momentu honetan. Arriaranek aipatu du 10 eguneko berrogeialdia egin beharko dutela, Aitamariko bidaiariek guztiek negatiboa eman dute, eta gainera txertoa dute, baina hala ere berrogaldia egin behar dute. Zergatik hori? Nik ez dut protokoloa ezagutzen eta dirudinez protokoloa hori urratzen ari dira, berak esandakoaren arira, baina nik uste makroari begira oro har Europar Batasunaren baitan existitzen diren trabak migranteekiko, asiloa eskatzen dutenekiko, hau lasai aski arrasitu dezakete, ezta, jarrera hau. Orokorrean nik uste, ez dela bakarrik Italiaren edo Espainiaren edo kasuan kasuko herrialde baten arazoa, baita ere badela nahiko esanguratzua, adibidez Grezian orain dela gutxi ez dute hau gehiago irakurtzeko aukerarik izan, baina nahiko tratu txarrak izan dira orain dela gutxi Afganistaneko errefuxiatuei, Turkietik etorritako Afganistaneko errefuxiatuekiko, baina orokorrean nik uste existitzen dela migranteekiko deshumanizazio itzela. Orduan, makroari begira, Europar Batasunari begira, horrek eskatuko luke kideen arteko elkartasun handiagoa, politika amankomunak, jakinda frontera amankomunak ditugula, eta baita ere politika hauen humanizazioa, eta pertsona hauen tratu honak. Eske, askotan ez da logikatik haratago doazen neurriak dira. Guri eskatzen baldin bazaigu txertaketa protokoloa edo txertatua izatea Europar Batasunean sartzeko segatik migrante batzuei ez, hauek edo erizain batzuei ez, hauek baldin badute protokolo hori beteta, ezta. Nolabaiteko aldebitako tratua dago, turistentzako edo negozioetan datorrenentzako edo migranteentzako, ezta. Orduan makroan begira edo Europar Batasunaren arian begira, nik uste hori politikak humanizanteak izan beharko liratekera, amankomunak eta hori elkarlanean landutakoak. Bai, nik uste dut kasu honetaz gain edo txertaketaren aferaz gain, nik ere protokoloak zehatz mehatez ditut ezagutzen, azimarratzeko dela, barkuan 50 adin txikiko daudela eta horrelako berrogeialdi batek zuzenean erasotzen dituela adin txikikoen eskubideak eta humanismo puntu minimo bat. Beste gai batzuetan bezala hemen ikusten Europar Batasunak ez daukala politika komun bat eta politika efektibo bat migranteentzako eta errefuxiatuentzako. Hor daukagu Dublineko protokoloa esaten duena iristen diren herrialde horrek eman behar diela nolabait harrera bat edo neurri batzuk migrantei eta Europar Batasunan zehar ezin direla mugitu bere baitan. Eta horrek
Europar Batasunaren irizpide nagusietako bat hausten du, eta da, pertsonak mugitu aldirela Europar Batasunaren barruan nahi duten moduan, Schengen protokola hausten du orduan. Esan bezala, bestelako politika batzuetan bezala, nekez ikusten da hemen Europar Batasunaren politika komun eta efektibo bat. Eta gero uste dut, itsasontzia zeratago edo itsasoa zeratago, nolabait alde hiruko ikuspegi bat erabili behar dugula migrazioaren afera aztertzerako orduan, eta da jatorrizko, nolabaiteko jatorrizko egoera, eta momentu honetan urte hasieratik Afrikan soilik 6 estatu kolpe egon dira. Orduan ikusi dezakegu nola dagoen ere bai kontinentea eta bai herrialdeetako egoera, eta hor Europak ere zera esana badauka, ze interesak bat ditu. Gero daukagu trantsitoren afera guztia itsasontzian ikusi dugun bezala, horrelako kasuistikak, eta baino gero bukatzeko daukagu hemen bertan iritsieran ematen diegun tratua, eta ikusi dugu Euskal Herrian azkeneko asteetan nola salaketa larriak egon diren eta gertaera larriak egon diren, bai Irunen Daia mugan, baita Zornotzan geratuako kasuaren aferan, baita Bilbon ere, etxerik ez duten pertsona horiek sufritzen duten egoeran, orduan alde hiruko perspektiba hori erabili behar dugu, eta azkenik, eta soilik mahai gainean uztearren, hauteskundeak ditugu Frantzian hemendik gutxira, Italian ere hauteskundeak edo presidente hautaketak egon dira, eta hor ultraeskuinaren papera oso handia izaten ari da, orduan kontuz horrelako gaiekin. Eta horri lotuta, Italian justo Lampedusaren gogoratuko duzue, orain dela 2 urte zenolako egoera zegoen barne ministroa Salvini zenean. Osea, hobera egin du egoerak bai, baina zenolako kutxoekin oraindik, hobera bai, baina deshumanizazio hori jarraitzen du, eske lehen besterik gabe hiltzea usten zituzten itsasoan. Eta orain gutxienez, 40 alde bat eskatzen dit, ezta? Baina horrek eskatzen du gobernuen menpe ez egotea, eta Europar Batasunaren baitan, zuk esan bezala, politika amankomunak egotea, eta ez politika horiek eskatzea herrialdei bakarreko zu egin zaitez kargu, eta gu ahaztuko gara, baizik eta, 500 milioi pertsonetako elkarlaneko proiektu baten baitan, haien guztio jarri beharko genuke gure parte, eta proiektu horren baitan baita ere 500 milioi pertsona izan da, eta munduko kontinenterik aberetzetarikoena izan da, logikoa eritzatekeena hori, haiek hartzea, ondo zaintzea, eta haien miseriatik, bizi duten miseriatik askotan, laguntzea eta saiatzea hori harrera humano bat izaten. Eta nazioartea izpide gaur Alemaniak adierazi du, Errusia Todayren seinalea eten egin duela, telebista hori Errusiako propagandatzat jotzen duelako. Azken batean, Ukrainari buruzko gaia edabideetan nonna ikus dezakegu, Amerikako Estatu Batuak eta NATOnek ezezko borolibila eman diote Errusiaren eskaeran nagusiei, eta azken batean Putinen marra gorria da Ukrainia NATOn sartzea. Zein da zuen iritzia, azkenean badirudi alarma piztu dela Ukrainaren aferarekin? Nik uste dut hemen badagoela nolabaiteko tentsio estrategia bat bi potentzien aldetik, baina batez ere potentzia baten aldetik eta Estatu Batuen aldetik. Aurrekoan Ukrainako presidenteak esan zuen, hain zuzen ere, ez zutela inbazio bat espero Errusiaren aldetik, eta horrelako ahotsak Estatu Batuetatik datozela batez ere. Dena den, nik uste dut hemen jokoan dagoena, eta Europarra garen heinean, hori batez ere nik uste dut hori interesatzen zaigula, aurreko gaiarekin bezala da, Europar Batasunak duen politika bateratu bat, bai defentsan, baina ez bakarrik defentsa, baizik eta politika ekonomikoan, inkluso Errusiarekin ditugun nolaiteko vinkulazioak eta implikazio ekonomikoak oso handiak dira, eta batez ere hori Alemanian ikusi daiteke, bai gasarekin daukaten arazoarekin, bai bestelako truke komertzialarekin, eta ikusten baduzue, momentu honetan, defentsa kartera duen alderdi politiko Alemanian, alderdi berdea da. Eta alderdi berdea beti izan da nahiko imperialista, nahiko interbentzionista horrela esatearren Europar Batasunaren baitan eta Alemaniaren baitan. Adibidez, Jugoslaviako gerra guztietan alderdi berdea alde posizionatu zen. Eta kasu honetan eta afera honetan, Alemanian defentsa ministroak ez du gauza askorik esan, badakielako hain zuzen ere, Errusiarekiko implikazio horrek, nolabaiteko muga politiko batzuk ezartzen zaizkiola. Eta nik uste dut hemen, hitz egin behar duguna edo mahai gainean jarri behar den afera da, nolabait, neutraltasun politikoa. Ze, nire ustez, momentu honetan, Ukrainiarentzat, subiranotasuna implikatzen duen estatus juridiko politikoa neutraltasuna da.
alde batetik, ez egoteko, ez Errusiaren menpe, ez estatu batuen menpe, ez estatu batuek plantatzen dutena da misilak jartzea Ukrainian, misil defentsiboa jartzea, baina misilak jartzea, baina baita ere Ukrainiako barne kudeaketaren mesedetan. Ze daukagu momentu honetan herrialde zatitu bat. Herrialdeko parte bat Errusiaren alde dago, batez ere Donbaseko zati guztia, eta beste zati bat Europaren alde, edo Poloniaren alde, edo Mendebalderen alde, hor Lviv eta inguru horretan kokatzen den zonalde guztia. Orduan nik uste dut, momentu honetan bakearen alde hitz egitea da, neutraltasunaren alde hitz egitea. Bai, ados, baina nik ikusten baita ere estatu batuen dramatizazio, gehiagizko dramatizazioa, eta baita ere askotan baita estatuko edabideak edo Amerikako estatu batutako edabideen edukiak alteratuta, azken hauen edukiak askoz dramatikoagoak dira, eta egoerari buruzko narrazioa gerrate egoeraren edo gerrate aurreko egoeraren antza dute, ezta? Eta horrekin adoz, baina nik ez nuke esango alde bakar batek sortu duela egoera hori, eta gero aipatu duzu, baina nik uste bi aldeetatik etorri dela imperialismo kutsu nahiko zabala, ezta? Zeratik, estatu batuek eginiko trupa mugimenduak, atzo uste dute 3.000 tropa mugitu zituela Europa ekialdera, nola sartzen den Europa batasunaren baitan, Europa kontinentaren baitan, Ukrainiako misilen inguruan, eta nola NATO zabaldu den Europako ekialdera arte. Eta baita ere Rusia 1.000 tropa jarri ditu mugan, eta hori ez dela normala. Egondalako mugimendu hori, nik ez dut uste etorri denik bakarrik Amerikako estatu batuetatik sortutako drama batengatik, baizik eta egon badagoelako horrelako tropa mugimendua. Nik ez dut uste inbasiorik egongo denik, alde guztietatik galerak egongo liratekelako, baina nik uste egon den tropa mugimendua bihartetatik sortu dela tentsio hori sortzeko eta tentsio horren baitan negoziaketan edo negoziazioan lorpen handiagoak lortzeko, esate baterako. Azken urtean zehar, Nazioarteko Energiaren Agentziak esan du, azken urtean zehar, egon dela Errusiaren gazaren bidalketa murriztua Europarekiko. Horrek ze sortzen du. Egoera bat, nun Europaren gaz erreserbak eta Alemaniaren gaz erreserbak oso murriztuak diren, nun Europako edo kontinenteko gazaren 40% bertatik dator. Orduan, nik uste Errusiaren partetik egon dela tentsio horren garapenarekiko asmo bat, eta gero estatu batuak hartu dela egoera bere aldekiko tentsioa gehituz, logikoa denez, ezta? Eta azkenen gaude hor maskulinitate horretan nork daukan indar gehiago eta heldu gara mailetara eta berta mailan bakoitzak erakutsi nahi du bere indarra lorpen handiagoak lortzeko. Baina nik uste bi aldeetako zehozer izan dela, baina logikoa denez nik uste bien honetarako, onurarako ez dela egongo inbasiorik horrekin adoz, baina bai egon dela bien aldekiko tentsio igoera haien negoziazioetan lorpen handiagoak eskuratzeko. Hala ere egoera ez da berria, 2014an sortu zen gerra zibila Ukrainan, gainera NATOk hilabeteak eta urteak daramatza operazioak egiten mugetan, baina badirudi Errusiak 10.000 soldatu horiek bidali dituenean alarma gorria piztu dela hedabide guztietan. Zergatik gertatzen ari da, zergatik hedabideek adierazi dute agian Errusiak Ukraina inbaditu dezakeela? Ni Ramonekin ez nago guztiz ados, zentzu batean, bai, bi potentzien aurrean gaude, eta nolabait gatazka bat gertatzen denean, gatazka horretan bi zatiek edo bi parteek daukate implikazioa. Baina ez nuke esango implikazio hori simetrikoa denik. Esango nuke bakoitzak bere papera duela, eta hemen indarko relazioa simetriko bat gertatzen dela. Eta batez nik uste dut bi arrazoiengatik, alde batetik perspektiba historikoa ikusten badugu, Sobietar Batasuna erortzen denean, Gorbatxofi agintzen diote NATO ez dela zabalduko ekialderago. Inkluso agintzen diote Alemania ere neutral mantenduko dela, ekialdeko Alemania sartzen denean Alemanian. Eta hori ez da gertatu dena da, batez ere Baltikoko herrialdeak, Polonia eta bestelako herrialde batzuk Errusiara zabaldu direla eta apur bat NATOn ere sartu direla. Eta Errusiak ikusten du bere burua nolabait, mugatuta edo ikusten du bere burua mehatxatuta. Eta Errusiak momentu honetan eskatzen duena ez da Ukraina Errusiaren parte izatea, ez du esaten inbasio bat behar duela, baizik eta esaten duena neutraltasun juridiko bat behar duela nolabait, muga horiek defendatzeko. Da, inkluso esango nuke lehen esan dudana, ez? Ukrainiaren
burujabetza lortzeko neutraltasun hori beharrezkoa dela. Baina beste alde batetik, eta da bigarren arrazoia eta honekin bukatzen dut ja, ze bestela luzatuko gara asko, kontekstu geopolitiko guztia ikusi behar dugu. Momentu honetan, Errusia hirugarren aktore bada, eta benetan potentzia hegemonikoak Txina eta Estatu Batuak dira. Eta Estatu Batuen jokaldiago esango nuke dela, gehiago Txinara begira, Europar Batasuna, ez? Txinarekiko apur bat konfrontazio horretan egoteko eta Estatu Batuei leial izateko, eta ez hainbeste Errusiari begiratzeko, ze azken finean Europar Batasunak bai interes ekonomiko, politiko eta ideologikoen arabera esango nuke, mese gehiago egiten dio Errusiarekin ondora emateak, eta ez hainbeste Estatu Batuen dependentzia hori izateak. Gehiagorako denborarik dagoen. Minutu batean, Bai, azkar esango nuke. Ados mamia dagoela hortan, Errusiak sentitzen duen mehatxu hortan, baina ez nuke esango historiak ala hori izan da historiaren edapena, ezta? Egia da, 80. hamarkadan egon zirela negoziaketa horiek, nun mahai gainean jarri zen egialderako edapen hori murriztea, azkenean ezen sinatu, eta 2009an Georgia eta Ukraina sartzerakotan egon ziren NATOren baitan, haiek aralabak zutelako, hor hasi zen movida guztian, nun Georgia inbaditu zuen Errusiak eta Ukraina. Orduan, nik uste badagoela aldebikotasun hori, Ukrainiak eta Georgiak asmo hori irakutsi zuelako demokratikoki, nahiz eta Estatu Batuetako imperialismo hori indartu, eta Ukrainiak imperialismo horren burrukan Errusiak barkatu sartu zen hor bere influentzia sartzera. Ni ados, neutraltasun hori izango litzatekeela eta bakia izango litzatekeela neurririk hoberena guztientzako, baina hori agian analizi historikoan hor ezberdintasun horrekin utzi da, nahiko. Bueno, hemen utziko dugu, badirudi gai honek askotarako ematen du, baina horrengo beste egun batean jarraituko dugu. Eskerrik asko Ramon Varela eta eskerrik asko Mikel Álvarez gurekin izakateagatik. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara Carolina Suárez lankideak aurkeztutako albistegiarekin. Orain arte.